Atxalde on denei, ongi etorri gaur udaberriko eguraldi argi berore bai, gehiegi igual, hontan biteria, egia esan plazer bada gaurko egunakin eta gaur aurkeztera gatozen egitasmoan berri ematea eta zuen aurrian aurre ematea, zuen aurrian alegia berri ematea. Nik usten dut etorri zatenek guk egiten dugun bezala, nolabait ere gaur aurkeztera goazenak daukan garrantzia, irudikatzen dezuela, handia dala benetan gaur aurkeztera goazen egitasmoa eta gaur hemen egotea ez dala gutxiagorako. Gure artean komentatzen genuen, aipatzen genuen gaur egun garrantzitsua badala, Hernaniko udalarentzat noski, eta Hernaniko udalarentzat garrantzitsua dan heinean Hernaniko herriarentzat bai. Esan genezake ere bai gaur, mugarri bat, jarriko deula, mugarri baten lehenengo harri bat jarriko dugun fase batian bada gaudela, eta gaur hitz bat errepikatuko dugu askotan, eta da etorkizuna eta etorkizunari begira aritzia, eta gaurtik etorkizunean gure herriko erdigunean nola izango dan irudikatzen eta ikusten hasiko ga eta baita horren aurrean ere iritzia ematen, bai. Esan bezala, etorkizuna askotan aipatuko dugu, lehen harriaren kontzeptua ere askotan aipatuko dugu, eta Hernaniko erdigunearen eraldaketan, transformazioan lehen harria jartzea goaz. Honekin konpromiso bat betetzen dugu. Guk 2023an gobernua hartu genunean konpromisoa hartu genulako erdigunearen berritzaren fase honekin hasiko ginala eta etorkizunera begira jartzen hasiko ginala gure herria. Gaur aurkezten duguna, esate genuen handia badala, hirigintza, interbentzio batetik haratago doan kontu bat bada, da egitasmo bat herri bizigarriago bat egiteko, eta gure herria modu kohesionatuago batean ulertzeko eta bizitzeko ahalbidetuko duen egitasmo bat. Decimos, que marcamos un hito con el día de hoy, un hito en el desarrollo de nuestro pueblo, en el desarrollo de nuestro pueblo, porque vamos a dar, por un lado, respuesta a las necesidades, digamos, casi históricas, sino históricas, que tiene el municipio y la ciudadanía de Hernani, y por otro lado nos ponemos mirando al futuro y pensando y decidiendo y opinando sobre qué Hernani, o por lo menos qué centro de Hernani y cómo lo queremos tener en el futuro. Esan bezala, aspaldiko eskaerei, erantzutera gatoz, erantzungo diegu egitasmo honekin. Zentratzen juteko Urume ikastolaren eraikin zaharrean, hirigintza esku hartze bat egingo dugu. Aipatzen nun lehen ere, hirigintza esku hartze bat baino zerbait handiagoa badala, etorkizuna urrats bat ematera goaz, eta gure herria eraldatzera goaz, herri kohesionatuagoa eta bizigarriagoa izan dadin. Hitz handiak, batzuk pentsatuko duzue, ze hitz ponposoak eta erabiltzen aigean, honek demostratzen du gaur aurkeztera goazena ez dala gauetik goizera etorritako kontu bat, hilabete luzetako lanaren emaitza bat badala, fase batean gaudela eta aurretik beste fase batzuk ere etorriko diala, eta puntu hontara iristeko hilabete hauetan guztitan herriko eragileekin eta teknikariekin lan asko egin dugu, gaurko emaitza ikusteko, hiru proposamen ikustera heltzeko. Eragile horietako batzuk hemen zaudete, horietako batzuk kultur eragileak izan zeate, kontraste talde hauetan edo kontraste saio hauetan parte hartu dezuenak, aipatzen nun behar eta, eskari historiko batzuei erantzungo diegula, eta horietako bat zalantzarik gabe Hernani kultur ekipamendu berri bat izatearena bada kultur eragileek eta herritarrek askotan behin eta berriz adierazi dezuenak, eta Hernani kultur, ekipamendu berri bat izango du. Eta gaur hasiko gara kultur ekipamendu hori irudikatzen eta irudia jartzen. Momentuan gaudelako hori egiteko, eta esan bezala konpromiso hori hartu genulako eta egin genulako. Esan dugu eragileek parte hartu dezuela, kultur eragileek parte hartu dezuela, puntu hontara iristeko prozesua hala izan delako, iritziak jasotzea eta parte hartu duten enpresei hainbat eskakizun egitea etorkizunera begirako erdigune hori detailatzeko, eta kultur eragileekin egindako lanketa eta arlo kulturaletik proposamen hauei eskatu zaiena azalduko digu jarraian Aitor Huizi-Izagirre, gure kultura zinegotziak. Arratsalde on, bai? Bai, bai. Arratsalde on denoi, esatezun bezala, pixkat, azkenan hau Kultura ekipamendu bat eta gehiago da, ez, baino pixkat kulturan zentratuta, ba, bueno, denok dakigu Hernani kulturalki oso herri aktiboa dala, ez? Badila hainbat egitasmo eta hainbat kultur eragile urte osoan ere lan egiten dutenak, ba, egitasmoak eta programazio bat edukitzeko urte osoan zehar, ez? eta beraz, horrek zentraltasun bat dauka ekipamendu honen zean, ez? Planteamenduan, eta pixkat horrek ere ematen digu nondik hasi, ez? Zeri eutsi ematen digu, ez? Badegu ze beharrei erantzun ekipamendu honekin, bai? Beraz, pixkat hortik oinarrituta, eta lehen aipatu dan bezala, kokalekua Urumeako eskola zaharran zea hori da, eremu hori da, eta hor dago Milagrosa kapera, bai? Beraz, pixka bat kultur planteamendu aldetik hortik hasten da planteamendua, ezta? Kultur ikuspegitik, Milagrosako kaperako erabileretan zentratutako planteamendu bat da pixka bat, baldintza teknikotan eta planteatu dena, gero azalduko dugun bezala geroxeago. Kokapen horrek badauka abantaila bat, kultur ekipamendu baterako dala zentraltasun bat daukala, bai, eta zentraltasun horrek inplikatzen du, batetikan kultur eragileek eroso lan egiteko espazio bat dala, ez? Konexioa badaukalako erdiguneakin, kalian daolako, ez? Eta beraz, eragile asko zorionez kalian lan egiten dutenez, kokapenak badauka interes hori, baino hortaz aparte, aukera ematen du ere beste eraikin edo beste zerbitzu batzuekin ere sinergia sortzeko, ez? Bada kokapen bat, sinergiak eduki ditzazkenak, San Diusterrikin, musika eskola ere hortxe dago, bai? Beraz, Biteri ere ez dago oso urruti. Beraz, bueno, kokapen aldetik, planteamenduaren interesgarritasuna pixkat azpimarratzea, ez, lehenengo gauza bezala. Baino badauka kokapen horrek ere beste abantaila bat, eta da hori ere orain aipatu duten bezala dala, Milagrosa kaperako erabiltzaileei aukera ematen diela, aukera ematen digu erabiltzaileei eskaintzeko, beraien jarduna modu erosoan egiteko leku bat edo ekipamendu bat, bai? Badalako ere errealitate bat, Milagrosak ere baditula, urte batzu ditu, mantenu beharra geroz eta handiagoa dira, bertan bazabiltzatenak perfektamente dakizuen bezala, ez, eta orduan, hori ere bada beste abantaila bat, ez, ekipamendu horren pixka bat Milagrosaren eskaintzari hobetzeko aukera ematen dula, ez. Decía que, Hernani cuenta con un amplio patrimonio cultural, tenemos una actividad cultural muy, muy, unos colectivos culturales muy, muy activos, ¿no? Entonces, tenemos una base sólida por donde empezar, ¿no? Una base sólida por donde desarrollar la nueva propuesta de equipamiento cultural y, bueno, comentaba que ese equipamiento se plantea que se ubique en la zona de la Capilla de Milagrosa y que, por un lado, eso habilita una centralidad que puede, por un lado, facilitar el trabajo de los colectivos culturales que trabajan en la calle y, por otro lado, también puede facilitar sinergias entre otros, con otros establecimientos, con otros servicios y con otros equipamientos, como pueden ser Sardiosterri, Música Escuela. Entonces, por un lado, esa centralidad es una ventaja y, por otro lado, también posibilita ofrecer unas condiciones de trabajo para los colectivos culturales que trabajan en la Capilla de la Milagrosa, muy interesantes, ¿no? Orduan, pixkat, dakizuen bezala, proiektu hau, hau aukeratzeko deialdi bat egiten da, deialdi honetara Estudio Arkitektoniko Diferenteak aurkezten dira, eta lehiaketa bidez, ez, aukeratzen dira, kasu honetan hemen dauzkagun hiru proposamen aukeratu dira, lehen ikusi ditugun hiru proposamenak aukeratu dira epaimahai tekniko baten bidez, bai. Baina, claro, lehiaketa hortarako egin behar da, planteamendu bat, baldintza batzuk jarri behar dira, ez? Zer behar dugu betetzea, ekipamendu guzti honek, ze baldintza bete behar ditu, bai? Eta pixka bat horren atzetik joan gea, ez? Eta pixka bat orain, kulturaren ikuspegitik behintzat planteatuko dizueguna izango da pixka bat hori, ez? Zer eskatu zaion ekipamendu honi betetzeko, bai? Eta gero zuek ikusi ahal izango duzue, bai hemen eta bai erakusketan ere, nola erantzun dion estudio bakoitzak guk jarritako behar horiei eta eskari horiei, bai? Orduan, lehenengo puntua, Milagrosa kapera bera, zer egin Milagrosarekin, bai? Horren inguruan bi aukera zeuden, ez? Batetik, Milagrosa bota eta ekipamendu berri bat egin, edo Milagrosa mantendu Rehabilitatu eta Milagrosa jasotzea zitula pues, beharrak, bai, igual orain dauden beharra Milagrosan eta baita orain dauden karentziak ere eskaini zezala alternatiba bat karentzia horientzako, ba, ekipamendu berriak. Ez, bi aukera horiek zeuden eta bueno, kultura eragileekin egindako kontrasteetan orain dela 2 urte hasi ginen, hasieratikan planteatzen genuen filosofia zan, erabilerak agindu behar duela eta beharrek agindu behar dutela, bai? Alegia, helburua izan behar dela bertan ahal eta moduik erosoenean lan egitea, bai? Eta orduan, filosofia horri segika, baldintza hauetarako erabaki dan gauza bat izan da, erabilera beharrak, barkatu, zera, baldintza izan da edo eskatu dana izan da, ez dala, bermatu behar diala erabilerak, baino ez degula zehaztuko Milagrosarekin zer egin. Alegia, estudio arkitektonikoaren gain uzten dugu Milagrosa bota edo eraikinean integratu, bai? Guk eskatzen dugun bakarra da, Milagrosako erabilerak partzela hortan segitu behar dutela izaten, bai? Hor gertatzen dian gauza guztiak hor segitu behar dute gertatzen. Orain baino hobeto eta modu erosoagoan gertatzen badia hobeto, baino pixkat hori izan da jarri izan lehenengo baldintza, bai? Plegu horietan. Alegia, ez dizugu esango zer egin behar duzun Milagrosarekin, baino egiten duzun horrek bete behar ditu baldintza guzti hauek, bai? Eta zu ikusiko duzu nola erantzun baldintza hauek. Eta bueno, hori izan da pixka bat lehenengo baldintza, bai? Eta gero, bueno, badaude beste baldintza batzuk jarraian azalduko ditugunak, baina horretarako lehenik eta behin baldintza horiek identifikatu egin behar zian, alegia, zer behar dugu Milagrosarako eta horregatik lehen esan duten bezala, kultura eragileekin erronda batzuk egin zian, ez, musika bandakin, Hernaniko Herri Musika Elkarteakin, Erraldoi eta Buruaren konpartsekin, Kantuz abesbatza, bueno, eragile ezberdinekin kontrasteak egin zian, eta behar eta kezka hauek txertatu genitun baldintza teknikotara, bai, jakiteko ere guk zer eskatu behar diogun, zer eskatu behar diegun proiektua idatzi behar dutenei, bai. Hori kulturatik noski, ze mila zea gehiago dazka, mila baldintza gehiago bete behar ditu, baldintza urbanistikoak, ingurugiro baldintza, bueno, gero hobeto esplikatuko dizkio Ainarak. Orduan, bueno, decía que respecto a la Milagrosa existen dos opciones claras, ¿no? Por un lado está derribar Milagrosa, derribar el edificio para construir uno nuevo, y que la segunda opción es rehabilitarlo e integrarlo en el nuevo proyecto, ¿vale? Entonces, como desde el inicio se priorizó que los usos y necesidades de los usuarios tenían que marcar la decisión, se ha dejado a voluntad de los estudios que se presentan al concurso, decidir qué hacer con el edificio, pero mientras exigimos que todas las actividades que se desarrollen en la Milagrosa pues tenga que seguir sucediendo ahí, ¿no? Un poco, esa ha sido un poco la base, ¿no? de las primeras condiciones que se le han exigido al equipamiento y que, por tanto, para identificar esas necesidades, empezamos hace 2 años a hacer como una especie de ronda de usuarios, ¿no? Es la banda, la Herri Musika Elkartea, los Buruhandis y Erraldoiak, ¿no? Hicimos una ronda para un poco identificar esas necesidades e incluirlas en las necesidades técnicas que nosotros ya teníamos identificados de antes, ¿no? Entonces, bueno, espazioei dagokionez, hemen ikusiko duzue zerrendan, ez naiz baztertuko, ze foku hemen dakat. Batetikan espazioen exigentzia batzuk jarri ditugu, eta bestetikan betebeharren exigentzia batzuk bai? Espazio aldetik espazioak zeintzuk izan behar duten, eta beste aldetik ze bete behar dituzten espazio horiek, bai? Espazioei dagokienez, gero ikusiko duzue proposamenetan, xehekiago, baina bueno, gune orokorretan, bai, eskatu dugun gauza bat izan da, harrera salmenta gune bat egon behar dula, takila bat egon behar dula, sarbide kontrola, bai, ekoizpenerako edo administraziorako bulegoak ere egon behar dutela. Gero, bueno, kultur ikuspegitik, gauzarik importantenetako bat, ikuskizunetarako areto handi bat ere eduki behar du eraikin horrek, bale? Hori ere eskatu dugu. Planteatu dugu 500 bat eserleku edo 800.000 inguru lagun zutik edukiko ditun espazio bat izan behar da, bai? Kaja eszeniko egokia eduki behar du, 18 metro inguru zabal, 12 inguru zabalera, bai? Biltegiak eta ekipamendu tekniko aurreratuak ere eduki behar ditu, kamerinoak, soinu eta argi kontrol espezifikoa, bai? Proiekzioa, itzulpenerako aukera, bueno, pixkat eskari ja teknikoagoak, bai. Jarraitzeko eta pixka bat Milagrosarekin lotuta, entsegu guneak, bai? Eskatu dan gauza bat izan da batetikan, entsaio gela bat egon behar dula, Eszeniko esan behar nun, baina musikari lotutako entsaio gela handi bat egon behar duela, bai, bertan musika bandak, abesbatzak, herri musika elkarteak eta abarrentzako egokia izango den entsaio gela handi bat egon behar dela, akustika egokia edukiko duena noski, eta biltegiratze behar handiak egongo diala ere kontuan hartu behar da, ze, bueno, batez ere badago eragile bat, bandakoa batez ere, ba, bueno, zorionez dauzkagu instrumento pilo bat, eta da hori zehatzeko, hori dena biltegiratzeko ere, ba, espazioa behar da, ez? Eta bestetik, baita ere planteatzen da, eta hau ere badator pixka bat, egian Hernaniko eskaintza kulturalan diagnostikotik eta atera zan kontu bat bada, gorputzarentzako ere espazio baten beharra ere identifikatu zan, eta hori ere planteatzen dugu, bai. Gorputzarentzako eremu bat, gorputza deitu diogu, ba, eszeniko dantza ez deitzeagatik eta ez mugatzeagatik hainbeste, bai. Eskarietan eta zea, eskari zerrenda publikoa da eta denok ikusi dezakezue, eskarietan, planteatu zana izan zen, ba, 190 metro karratu inguruko espazio bat izan behar zela, zabala gorputz espazio adierazpena lantzeko edukiko zuna, bai, elur egokiarekin, argiteria, ba, zutabeik ez, ispilu barra, bai, bueno, espazio zabal diafano handi bat, eta bai entsaio gela eta bai, dantza espazio honi lotuta, bakoitzari dagozkion biltegi, bulego, bilera gela txikiren bat, artxibo, bai, hori ere sartu da, gu planteatzen genuen eskarietan, bai. Esan dugu batetik espazioak eta beste alde batetikan betebeharrak, planteatu ditugula, ez? Ze bete behar dun edo nola funtzionatu behar dun ekipamenduak, ez? Betebeharrei funtzionali dagokionez, bueno, leku komunitario bat, entsaiatzeko leku komunitario bat da planteatu dena, bai. Entsaiatzeko lokal handi horiek ahal dan neurrian komunikatuta egon behar dutela espazio eszenikoakin. Denok dakigu zer dan, karga deskarga, monta karga, ez dakit zer, gauza jarri, gauza kendu, bai. Beraz, bueno, hortarako ere erosoa izan zedila, hori ere planteatu da. Eta, por supuesto, irisgarria izan behar duela, bai. Eta gero entsaio orokorrak egiteko aukera eduki dezala, esan dezagun areto handiak edo, bai? Pues, adibidez, preludioko entsaio orokorrak adibidez, bai? Pues, ja, igual Hernanin dagon, entsaio jendetsuenak dienak, ba, horiek jasotzeko aukera ere eduki dezala ekipamendu berri honek, bai? Por supuesto, akustika landu behar dala, bereziki, ze erabilera anitzak edukiko dituen arren ekipamendu guzti honek musika oso presente egongo da, eta musika ez daunean, egongo da zeozer eszenikoa, baina igual musika jarri beharko dena, eta beraz, akustika bereziki importantea izango dan espazio bat da hau, eta hori ere kontuan hartu beharko da. Sarbideak ere, importanteak dira, ez bakarrikan jendeantzako. Horrelako produkzioetan eta horrelako eszenografiatan eta kamioiak ere ibiltzen dira aurrera eta atzera askotan, eta beraz, garrantzia handia ematen zaio ere kamioiek egin dezaten ahal dan da biderik, pues, laburrena, ez? Ekipamendura iristeko, pixkat hori ere plantatu behar da. Dena ez da gelak eta dena ez da eraikina, ez? Baita akzesoak eta nola antolatu kanpoko espazio hori, ez? Eta gero azkenik, bueno, beste gauza planteatu den ere bai da irekiera eta itxiera sektorizatu bat, bai? Gune bat posible izatea irekitzea, beste bat itxita dagoen bitartean, bai? Pixkat ere erabilera autonomoak ere bultzatzeko, ez? Eta, pues, erabiltzaile batek sartu behar baldin badu leku konkretu batera, pues horrek ez dezan inplikatu espazio osoa irekita dagoela erabiltzaile horrentzako, bai? Bueno, gauza teknikoak. Orduan pixka bat hori, enpresei eskatu dizkiegun baldintzetan, baldintza guzti hauek eta gehiago ere bai, jasota daude, bai? Eta orduan irizpide guzti hauek kontuan hartuta, geroago ikusiko ditugun hiru proposamenak izango dira, ba, irizpide hauek betetzeko estudio bakoitzak eduki dun, bai, proposamena edo bere modua, behar hori erantzuteko bere modua ikusiko ditu jarraian. Bai, eta pixka bat, pues, hauxe zan kontatzeko genuna, kultur arlotik, ez? Ze, bueno, beste arlo askoz gehiago daude, jarraian ere ezagutuko ditugunak. Ez? Eskerrik asko, Aitor. Bueno, eskerrik asko, ikusi duzu, ez? Kultura alorretikan kultura ekipamentu berri bat izango dugu, eta hau ez dala kultura ekipamentu bat hotz, bero-beruan eraiki behar, hotzetik beharrak ondo aztertu behar diala, eta hori da hilabete hauetan guztietan kultura sailetik egin dan lana. Eskerrik asko kultura eragileei lanketa hortan parte hartzeagatik, eta aprobetxatuko ere, eskerrik asko, egunero kultura herritarrei gerturatzeagatik, eta esango nuke, ausartuko naiz esate uste dut, kultura eragileei zor dizuegun, eta herriak zor dizuen, ekipamentu bat iritsiko dela eta izango dezuela baldintza honetan entsaiatu eta zuen ikuskizunak baldintza honetan emateko, eguraldiak laguntzen ez dunean barruan egin behar dan kasuetan, bai. Eta ze importantea kultura, esate genuen,. Esku-hartze hau badala herria modu kohesionatuagoan ulertzeko eta bizitzeko, ze importantea kultura herri bat kohesionatzen, zenbat aportatzen du kulturak herri baten kohesioan, baina badaia kulturaz gain beste elementu batzuk, espazio fisikoak berak ere kohesioan izugarrizko eragina badu eta bizigarritasunean, ez? Leku atseginak gizartea hortarako, eta hirigintza ikuspegia oso oso garrantzitsua izan da egitasmo guztia egiten aritu gean garaian. Kultura ekipamendua izango du, baina kultura ekipamenduan jendeak egon behar du lehen, aipatu da ere, kokalekua ere oso oso berezia da, eskola guztiak daude inguruan, Zarregoitza daukagu ondoan, goazen leku bat, plaza ireki bat sortzea, nun jendea modu atseginean interrelazionatuko dan bertan eta herria aberastuko dan modu hontan. Etorkizuna berriz aipatuko dut, etorkizuna trantsizio ekologikoa bada beste erronka potente bat daukaguna eta erantzun behar dioguna eta egitasmo honekin ere erantzungo dioguna. Eta hirigintza eta ingurumen ikuspegitik egindako lanketaren berri emango digu gure zinegotzi den Ainara Torlasagasti Urizarrek. Ainara. Eskerrik asko. Aipatu duzue bisek, kulturguneari buruz berba egiten dugunean ezin dugu eraikin bakar bati berba egin, ez da, eraikina bera ikusi duzue zer lanketa dekon, barruan zenbat gauza pentsatu diezen, baina, hirigintzak, eraikinaz haratago espazioak antolatzen dauz. Eta kasu honetan hori da hemen dekoguna, ez? Hirigintza ikuspuntutik, Hernaniko erdigunea, berrantolatzeko aukera estrategiko handi bat dekogu hemen, ez? Aipatu duzuen moduen be bai, ideia nagusia bada auzoen arteko lotura bat egitea eta eraikitzea eta erdigunea biziberritzea, batez be oinezkoendako ardatz nagusi bat sortzea. Hor erdigunea justo kokatuta dekogula aprobetxatuz. Plaza publiko berri baten eta kultur, ekipamentu baten inguruan, herritarren topagune nagusi bat sortzea da helburua, oinezkoendako ardatza esan dute moduan, eta baina ez da plaza bat bakarrik, ez, ez, eguneroko bizitza jasoko dauen espazio bat da, ez, anitza, irisgarria, segurua, alde batetik kultur jarduera jasoko dabezenak, baina be bai, jolasteko, elkartzeko, edo egoteko be bai, izan ahal dan espazio bat, ez? Horretako aprobetxatu ahal dan espazio bat da be bai. Eta hau guztia guk zaintzaren ikuspegitik ulertzen dugu. Espazio publikoak, pertsonen bizitza errazteko eta komunitatea indartzeko balio behar dauelako, ez? Komunitatea egiteko be bai, balio behar dauzkolako. Eta hau da ideia nagusi bat, ez, guretzako, ero helburu nagusi bat, espazio publikoen bidez, bizitza erdigunean jartzea, herri bizigarriagoak sortzea, hori da. Eta eredu honek be bai, guri ekartzen dosku, mugikortasun eredu berri batera joatea. Eraikin honek emoten dosku aukera aparkaleku batzuk egitea azpikaldean, eta horrek kotxeaz, goikaldea pixkat libratu be bai eta oinezkoei, lehentasuna emon, eta guretzako hori bada kalitatezko espazio publikoak sortzea. Kaleen arteko loturak berrantolatzen die eta mugikortasun jasangarri baten oinarriak ezartzen hasten gara, ez? Gure etorkizuneko, mugikortasun eredu baten oinarri handi bat eta urrats handi bat izango da hau. Eta lehen aipatu duzuen moduen, ez? Zentralidade honek emoten dauen aukera hau, oso ondo planifikatu behar da aurretik, hau, lanketa handi bat ekartzen dau, baina holako estrategiak aurretik, planifikatu eta lantzen dizenean, holako proiektuei beste, hauspo bat ero, incluso beste dimentsio bat ematen dutzi, ez? Eta hori da proiektu honek ekartzen dauena, ez? Beste dimentsioko proiektu bat. Decía que cuando presentamos el centro cultural no estamos hablando solo de un edificio, estamos hablando de reinterpretar el espacio público y de darle, en este caso, a los que habitan el pueblo, pues darle prioridad para estar y ser parte de ese espacio, ¿no? El centro cultural, al tener unos aparcamientos subterráneos, pues nos da capacidad para librar ese espacio público de la superficie de coches y darle prioridad a los peatones, lo que hace crear un espacio público de calidad, y mucho más seguro y mucho más, jasangarria, ez, ez jate urtetzen. Bueno, sostenible, eskerrik asko. También. Nos plantea un nuevo modelo de organización donde cohesionamos de otra manera los barrios y nos da un nuevo modelo de movilidad al que queremos llegar nosotros, ¿no? Es un paso para una movilidad más sostenible y una estrategia que tenemos ya de cara a algo más planificado hacia futuro, ¿no? Porque estos proyectos hay que pensarlos siempre hacia futuro y lo que nos van a traer de aquí en adelante. Antes decíamos, ¿no?, que es una palabra que vamos a decir mucho, futuro, y eso es lo que hay que planificar anteriormente, ¿no? Porque es la única manera de que estos proyectos tengan una dimensión mucho más allá de un edificio. Eta gero, aipatu da be bai, trantsizio ekologikoa, ez? Ze garrantzia dekon guretzako trantsizio ekologikoa, eta evidentemente eraikin honek badau landuta, ez, modu jasangarri baten, eraikina bera bada kontsumoari buruz eta modu honetan efizientzia energetikoan landu dan proiektu bat, baina horretaz haratago eta eraikinaz, esan dugunez, ez garela egongo eraikinez bakarrik berbetan, guk trantsizio ekologikoari begira badekogu bide bat eta bide honetan energia kontsumoa murriztea, baliabideak hobeto aprobetxatzea eta etorkizun jasangarriago baterako urrats honetan, kokapena berriz ere kasu honetan inportantea zan, ez? Zentralidade honek emoten doskulako aukera bat leku honetan biomasa bero sare baten oinarria integratzeko eta hortik bero ero energia jasangarri honen ardatz bat izatea eta hortik irradiatzea energia jasangarria hau, ez? Orduan berriro be, lehendik planifikatutako gauzak eta lehendik aurrea antolatutako gauzak emoten dozkue etorkizun batera begira beste planteamendu bat eta beste dimentsio bat, ezta? Beraz, hemen proiektu honek bada hirigintza, baina bai politika energetikoak batzen daben proiektu bat. Decía que esta transformación también impulsa una nueva movilidad más sostenible, se redimensionan los espacios para darle prioridad a los peatones y además estamos dando un paso hacia esa movilidad futura en la que creemos y en la que queremos que sea mucho más sostenible y dando prioridad a los peatones. También al librar, o sea, be liau, barkatu. Barkatu. En este proyecto también le damos prioridad a la sostenibilidad. Al estar planteado de antes también el espacio donde va a ir, esta centralidad es muy importante y esa centralidad nos da pie a poder hacer un espacio donde creamos parte de una energía sostenible, que sería un proyecto de biomasa con una red de calor que se puede irradiar a través desde esa centralidad. Al dimensionar estos proyectos de esta manera, la movilidad, el urbanismo y la sostenibilidad, lo que creamos es un proyecto estratégico. No estamos hablando de un edificio, sino ya estamos cambiando el pueblo de esta manera. Kulturgunearen, bueno, kasu honetan, hau dana zelan, eskatu jaken proiektuak, eraldatu, osea, proiektuak landu dabezen enpresei, bueno, banatu duguz irizpide ezberdinetan, hirigintzako irizpideak, gero dekoz bai, ingurumenari dagozkion irizpide batzuk eta gero zeharkako irizpide batzuk, ez? Hirigintzari dagozkion, irizpideetan, badekogu, lehen esan duguna, ez? Espazio osoaren berrantolaketa bat, erdiguneko egitura baten barruan dagoelako kokatuta, oinezkoen jarraikortasun bat, konektibitate bat bermatzea, plaza publiko berri baten sorrera, auzoen arteko loturak, hemen ikusten duzu gehien bat, ez? Mugikortasunaren antolaketa berri bat, ingurumenari dagokionez, biomasa bidezko berosarearen azpiegitura bat txertatzea, eraikinaren efizientzia energetiko eta baliabideen optimizazioa eta espazio publikoaren azpiegitura berde eta jasangarriak integratzea. Eta gero badaz be bai, zeharkako irizpide batzuk, espazio publiko inklusiboak eta irisgarriak diseinatzea, erabilera anitzeko eta komunitatea sustatzeko guneak sortzea, eta eguneroko bizitza erdigunean jarriko duen, hirigintza egitea. Ez, lehen esan duguna, herri bizigarriagoak sortzea azken finean. Orduan, Hori da, pleguak modu baten integratzen dabe bai mugikortasuna, bai jasangarria eta bai hirigintza bera, bai. Eta bueno, hemen jarraituko dugun moduen azaltzen, prozesua bera zelan izan dan be bai. Eskerrik asko, Ainara. Irudikatzen dana, ez, hasieran esaten genuena etorkizuneko proiektu bat, etorkizunari begirako proiektu bat gaur ja martxan jartzen duguna, etorkizuneko erronkak oso modu abstraktuan hitz egiten dugunean horiek materializatzen da. Materializatzea izaten da askotan zaila, eta azalpen hauek ematea garrantzitsua iruditzen zitzaigun ikusteko ere egitasmo honen atzetik nola materializatu dian askotan aipatzen ditugun idea horiek, ez? Eta bai Aitorrek eta Ainarak egindako azalpenan ikusten da ze nolako lanketa dan, ze balore dauden horien atzetik, eta nola gero eraikin eta interbentzio horrek erantzungo dien horiei, ez? Eta gero, zer izango dan ikusi dugu eta gero nola egingo dugun hontan, ez? Esan bezala, lehiaketa batetik hiru proposamen dauzkagu, eta orain gaurtik aurrera herritarrek iritzia emateko aukera irekiko da. Eta hori prozesu hori nola izango dan, eta ze pauso jarraitu beharko ditugun azaltzeko, hitza emango diot Aitor Lucas Solano gure gazteria eta partaidetza zinegotziai. Bueno, arratsalde on. Xabik birritan aipatu digu etorkizuna, Aitorrek kokapen kulturala eman digu, eta Ainarak trantsizio ekologikoan inguruko kokapena ere eman digu. Nei gaurkoan tokatzen zait alor praktikoago bat edo sakontzea. Xabik aipatu du ez, proiektu ezberdinak eduki ditugu hasiera batetik esku artean, 7 izan dira, 7 enpresa izan dira proiektuan parte hartu dutenak hasiera batean. Eta horietatik 3 izan dira bigarren fasean, gaur egungo fasean, fasera pasa direnak, bai, adituen batzordeak hala baloratuta. Hemen aipatzea, ez, adituen batzordeak izugarrizko lana egin dula balorazio hau, bueno, balorazio sakon honetan, eta aipatzea adituen batzordeak, adituen batzordean 5 kideek parte hartu dutela, tartean bi udal arkitekto tekniko eduki ditugula, kultur teknikari bat ere, udal kultur teknikari batek parte hartu duela bertan, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle bat ere bertan izan da, baita arkitektuen elkargoko beste arkitekto bat ere. Behin 3 finalisten hautaketa hau eginda, 45 eguneko epea eman zaie 3 enpresa hauei, nolabait beraien proiektua garatzeko, eta puntu hontan gaude. Gaurtik aurrera Biteri Kulturretxean 3 astez edukiko ditugu proiektu hauek, eta gonbidatzen zaituztegu behin aurkezpena amaituta, hauek aztertu eta bozkatzera. Lo que estaba comentando es que 7 empresas se han presentado en un principio en el proyecto y tras la valoración del comité de expertos, 3 han sido las que han pasado a la siguiente fase. El comité de expertos está formado por 2 arquitectos técnicos, un arquitecto municipal, perdón, un arquitecto una técnico de cultura del ayuntamiento, un profesor de la Universidad Pública del País Vasco y un arquitecto del Colegio Oficial de Arquitectos. Hemen nere atzean, hori da, esan bezala, 3 astez, gaurtik aurrera ekainaren 11 bitarte, erakusketa gelan oker ez banago egongo dira, sukalde gelan barkatu egongo dira, hiru proiektuak. Hiru proiektu hauek aztertu, ezagutu eta bozkatzeko aukera izango dugu. Eta nolabait, ahalik eta bozka irisgarriena izan dadin, 5 udal ekipamendu edukiko ditugu ere bozkatzeko, urnak egongo dira 5 udal ekipamendu ezberdinetan, tartean Biteri Kulturretxea, udaletxea, Kulturarteko plaza feminista, kiroldegia eta Ereñozun. Eta, alor praktikora sartuz, hemen, hurrengo diapositiban ikusiko duzute bozka orria zein dan. Bai, bozka orri hontan, ja, hemen sartzen da nolabait herritarren iritzia emateko momentua, eta bozka orri hontan oso garrantzitsua izango da hiru proiektuak bozkatzea, bai, preferentzia ordenaren arabera, bai, lehenengoa gehien gustatu zaiguna, bigarrena hurrenkeran eta hirugarrena, gutxien gustatu zaigunan arabera. Hemen aipatzea, bozka 16 urtetik gorako hernaniar erroldatuok, emango degula, eta hoixe, ekainaren 11 bitarte izango dela hau. Las 3 propuestas finalistas desde hoy se podrán ver en Biteri durante 3 semanas y. Para facilitar el voto del equipamiento cultural, van a estar 5 urnas en 5 espacios diferentes, bai, en el ayuntamiento, en Biteri, en Kulturarteko Plaza Feminista, Kiroldegian, en el Polideportivo y en Ereñozu. Ah, vale, perdón, <laughs> bai. Hurrenkeran, bai, se deben marcar las 3 opciones según el orden de preferencia del 1 al 3. Bai, y podremos votar los hernaniarras y las hernaniarras de más de 16 años. Vale, eskerrik asko, Aitor. Azken puntu hau, remarkatzea importantea delako, eh? Ez bada ondo bozkatzen papeleta hoi nuloa izango dalako. Orduan, ez da ixa bat jartzea gehien gustatzen zaigunean, baizik eta puntuazio bat jarri behar dugu, bakoitzean, bai? Gehien gustatzen zaigunetik gutxien gustatzen zaigunera, bai? Importantea da hau, argi edukitzea, hola egiten ez bada, papeleta hori nuloa izango dalako eta ezingo dalako bai iritzi hori kontutan hartu, bai? Orduan, behin testua inguraketa hau eginda, pentsatzen denak ere zai egongo zatela, esan bezala, ez, garrantzitsua iruditzen zitzaigun azalpen guzti hauek ematea, gero bozkatu behar dugun edo iritzi eman behar dugun proiektu hori beste modu batea edo beste begi batzuekin ikusteko aukera ematen digulako. Baina, klaro, iritzia emateko jakin behar dugu ze hiru egitasmo dauzkagun. Bai, orduan, jarraian, esan dugun bezala, prozesu hontan bigarren fasera pasadian hiru proposamen dauzkagu, bakoitzak izen bat dauka, eta enpresa hauei eskatu dieguna da, minutu bakoitzak proposamenarekin minutuko bideo bat egiteko, bideo hortaz aparte bakoitzak 5 panel egiteko hemen sukaldean daudenak, Aitorrek esan duen bezala, gonbidatzen zaituztegu bideoa ikusi eta gero, azalpena 3 aste dauzkagu, ekainaren 11 arte, oraindik badago denbora, azalpenak eta panelak ondo ikusi eta proposamenak ondo hausnartzera eta orduan, bozka ematera, bai? Orduan honekin bai, pauso emango diogu bideoari eta hola hiru proposamen finalisten minutu bateko laburpenak ikusteko aukera izango dugu. Hernaniko herriaren bihotzean, kulturak taupada berri bat izango du. Plaza, ibilbideak, berdeguneak eta zuhaitzak hiria ehuntzeko. Musika, dantza, ahotsa eta artearen etxea kultura sentitzeko. Iraganetik ikasiz, etorkizunera begiratzeko toki bat. Sortzaile, ikusle, herritar eta bisitarientzat. Jasangarria, berezia, ausarta eta simbolikoa. Kultur taupada. Taupada berri bat Hernaniren bihotzean. Hernani memoria, historia, kultura da. Nor geran gogorazteko udaro pizten den sua. Ekipamentu berri bat espazio publikoari jarraitasuna ematen diona, ingurunean gehitua. Belaunaldiak presarik gabe nahasten dira plaza berri batean, estilo espazialekoa bere inguruarekin lotzen duena. Atondo zabal bat barrukaldea eta kanpokaldea bat egiten dituena. Musika, hitza eta artearentzat espazio berri bat egin nahi dugu, baina batez ere zuentzat, hernaniarrentzat. Antzinakoak arnas hartzen du, berria hasten da. Ba, hauek hirurak. Hauek hirurak, nik uste dut, bideoek, esan bezala, hauek ez diau Hernaniko Udalak egindako bideoak, enpresa bakoitzak bere bideoa egin du, hori da eskatu zitzaiena, etorkizuna, une garrantzitsua dala, proiektu edo esku hartze integral bat ahoz esaten genuenean, eta askotan esaten da, irudiek hitzek baino gehiago balio dutela, eta nik uste dut irudi hauek ikusten ditugunean ulertzen ditugula lehen aipatu ditugun hitz guztiak. Errepikatzen dut, une oso garrantzitsu batean gaude Hernanirentzat. Fase lehen harri simboliko bat jarriko dugu orain, iritsiko da lehenengo harria jartzekoa, oraindik badago lana, esan dut, beste fase bati emango diogu paso orain, adituen mahaiak baloratuko du, jarraituko du baloratzen modu sakonago batean proiektu hauetako bakoitza, eta horrekin paralelo herritarren iritzia, emateko, herritarrok iritzia emateko garaia ere heldu da, eta gero, bai adituen mahaiak eta herritarrek emandako iritziekin proiektu irabazlea aterako da, eta hortik proiektu irabazle honek, bere, urte bete edo gehiago denbora beharko du proiektu hau lurreratu eta, zehazki idazteko, bai. Dena ondo bidian eta ez dut asko arriskatu nahi, baina 2028an obrarekin hasteko moduan izango ginake, eta hoi da gure asmoa. Badakigu holako gauzetan ere, denborarekin, gehiegi aurreratzea ere arriskutsua izan daitekela, nahiko kontserbadore izaten ari naiz, baino, momenturo egoera nola dagoen eta, Hernaniko udaletik berri ematen joango gea. Momentu garrantzitsua da eta orain gure momentua da iritzia emateko. Esan bezala, gonbidatzen zaituztegu bideoak ikusita, bideoak sortu digun sentsaziotik, guk emandako azalpenek eman diguten edukitik, erakusketa izan gaur edo izan ekainaren 11 arte ikusi, proiektu bakoitza aztertu, hausnartu, zer nolako Hernani nahi dugu, gure herria nola nahi dugu etorkizuna izatea eta ze nolako erdigunea nahi dugun erabakitzea. Animatu zaitezke bozka ematen esan dugun moduan, eta bukatzeko esaldi batekin bukatzeko goazen elkarrekin Hernani eraikitzea, Hernani berria eraikitzea. Eskerrik asko denei eta hartu denbora hausnartzeko. Eskerrik asko.